Haurdunaldi luze baten ostean, Pupu eta Lore izeneko bikiak izan ditu Pirritzek. Baina jaio berrien zaintza eta hezkuntza partekatu nahi dituzte Katxiporretako pailazoek, eta horretarako Irrien Lagunak proiektua sortu dute. Elkar taldea eta Berria taldearen laguntzaz. Ongi etorri! Pupu! Eta Lore! Pailazo taldea, hor dabil. Ez dakila zer egin bere bi umetxoiek ezteko. Eta hortarako elkartu geha, Katxiporreta taldea, Argitaletxeak eta Berria egunkariak, pailasoi ere pixat laguntza bat emateko. Azkenean Pupu eta Lore Euskal Herriko umeak izango dira, behaiek simbolizatuko dute gure umeak. Eta guk Irrien Lagunaken pentsatzen dugu gizarte osoa izan behar dela, gure aurren hezkuntzaren arduradunak. Beraz, saiatuko gera gure aletxoa jartzen, eta denon artean gure umeak ezitzen. Asmo asko ditugu, ez? Baina oraingoz klub bat osatuko dugu, kluba izango da gure proiektuaren ardatza, eta bertan gure asmoa zea da, ez bakarrik aurrak, baizik eta gure balorekin bat egiten duten guztiek bertan lekua izatea, ezta? Kluba oinarri bezala hartuta, bi produktu sortuko ditugu baina hasieran. Bat izango da, Irri aldizkaria, hilabetekari izango dana, eta baita ere web orri bat. Atzo aurkeztu zuten proiektua Bilboko Kafe Antzokian eta Andoaingo Martin Ugalde parkean. Ikusmira sekulakoa izan zen. Proiektu berriarekin batera, beste hainbat pertsonaia berri jaio dira. Sekretutxo bat kontatuko dizuet, Pirritx, Porrotx, Mari Mototx eta bere lagun kuadriatik aparte, pertsonai berriak egongo dira. Mari Kalambre izango da neskatxa bat, zientzia arloan ibiliko dana murgiltuta, Dargabista basozaina naturaren sekretua kontatuko dizkigu, Martin Ber, gazte bat erdi bertsolaria dana kultur transmisioa landuko du, eta horrela pertsona gehiago, lagun, pertsona gehiago. Pupu eta Lore dira Irrien Lagunak klubeko lehenengo kideak. Bi bide daude klubeko bazkide izateko. Irrien Lagunak klubeko kide izateko bi aukera izango dira. Aukera bat doakoa, web orrian sartu, irrienlaguna.comen, eta bertan erregistratzakoan, automatikoki klubeko kide bihurtuko da. Web orriaren kasuan, bakarrik aurrak izango dira, nahiz eta gurasoek egin erregistroa, legez eta 14 urte arteko aurrek posible dute bakarrik. Hori izango da bide bat, web orriaren bidez, baina beste bide bat egiteko klubaren kide izango da Irri aldizkariaren arpidetza eginez. Irri aldizkariaren arpidetza egiten duen famili batek, nolabait automatikoki, bai bere familiko umek eta bai nahi badute gurasok ere parte hartuko dute gure klubean, bertako kide izango dira. Esan behar dugu, hasieran ere asmo asko ditugula, baina, oraingoz gurasoen arloa bai webean eta bai etorkizuneko proiektuetan buruan dauzkagunak, oraingoz ez dugu ezer egin ez, baina gurasoen arloa ere, laizter batean gure asmoa da pixa jorratzea. Harrera beroa jaso zuen aurkeztutako proiektu berria. Horrengandik eta eurekin batera etorritako helduengandik ere. Esan desun bezala, Pirritx eta Porrotxekin 17-18 urte damazkigu lanean. Eta beti beraekin lanita, beti oso atsegina da eta gustora egiten dugu beti. Naiz eta lan, naiz eta estresatutak ibili azkenen momentutan, baina beti oso gustora eta ilusioarekin, eta espero dugu denon artean aurrera ateratzen dugu proiektu berri hau. Ikeragarri gustatu zait adierazteko modua ere, baina iruditzen zait hitz gutxitan esan dutela ez, Donala atea Chicagon, agur, eskutitz bat, biali eta beste bat jaso, baina guk gure pertsonaiak izango ditugu eta hori da ez, etxea eraikitzen hasi geure
aurrengandik eta pertsonaiengandik eta geureak sortuz. Gaur hilo batzuekin, semea txikia daukat eta horrek ez du, baina hilo bat bai. Behingoz gelditu, behingoz euki hilo bat txikiei zerbait eskaintzeko eta ekarri behar nutu. Oso interesgarria eta oso lagungarria umeak ez ditu behar ditugu nontzat, baten dizkigulako aukerak, bestela ez ditugu guk asmatu behar ditugunak eta oso interesgarria. Eta segurako erronka, klaro. Hausarta. Gaur nire hiloekin etorri naiz, esan nienean gaurko aurkezpena zala, hori, izeba korrikatzetik handenak, bai. Egia esan da, proiektua irutzen zait ikeragarria, egia da, azken aldi guztiontan globalizazio guztiarekin eta kanpoko produktuak hartzen dituzela gure umeek, ez da, nik nabaritzen den nire hiloekin. Tarte bat arte pirritxo eta porrotxu, bestatean ja Hannah Montana. Ordo nolako gauza, ona dia Euskal Herrian Euskal umeek beraien produktua izatea, ez da? Eta niretzat ere.